argazki bat ekarriz. Bai? Ara! Zigor, Marina, Mikel, Juancho, Gogortza, Kepa... Qué guay. Ze polita. Bueno, gorde, tira. Zerbait entzuten duzu? Baietz uste dut. Ez esan gezu. Baietz ba? Aita esan du. Informazioaren ildo nagusiak aztertu eta horietan sakonduko dugu. Egunero bi ahots, bi pentsamolde, bi iritzi izango ditugu mahai honetan. 1000 begieta bat Euskal Herrian jarrita munduari begiratzeko. Azpimarra, astelehenetik ostiralera, ETV baten. Gabon adeizula ongietorri, gaur gure musika saioak euriaz babestuko gaitu, edori da behintzat kantu honek proposatzen diguna, gure gaurko saioa irekitu duena. Kill Rock Stars zigiluaren erreferente berriak, parteko betasuna kantu ederrak egiteko hau ez dago edonoren esku. Wind and Walls, abestiaren izan burua, The Tallest Man on Earth besterik ez, bihar arte ondo izan. Berso kantari zabalditzaket, ideiak eta ametsak, ikuspuntuak bila ditzaket, ta esaten ez duna prentsak. Txisteak ere landu ditzaket, gorriak, berdeak, beltzak. Bersolaritzan bat eiten dute jardun bizi baten ertzak. Iraganeko doinuak dauzkat gaurko sentimentuentzat. Zorionak eman nahi dizkiegu, 30 urte hauetan gurekin egon diren guztiei.
Euskadi Irratiaren 30. urte hurrena. 30 urte zurekin euskaraz.